bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta lanean ez gaudenean, besteen lana baliatzen dugu produktuak eta zerbitzuak eskuratuz. Publizitatea, etiketak, kontratuak, hitzarmenak, argibideak, oharrak, idatzizko komunikazioak garrantzi handia du alor sozioekonomikoan. Esan liteke, euskara normalizatzeko alor sozioekonomikoan jokatzen dela etorkizuna. Pertsonak ez ezik, enpresak ere euskara erabiltzen hasten direnean, aurrera pauso handia emanen genuke. Espazio horiek euskalduntzeak biderkatu egiten ditu erabiltzeko ditugun aukerak. Jakin nahi nuke Nafarroan alor sozioekonomikoaren euskalduntzea zertan den. Zeintzu diren abian dauden proiektuak, egindakoetatik sortutako esperientziak eta arduradunen iritziak, programa hasteko eta ikuspegi orokorra izateko hizkuntza eskubideen behatokira joko du. Urteak daramatzate gaiari segimendua egiten, eta euskarak alor horretan dituen zailtasunen ikuspegi zabala dute. Arantza Aranbururekin egin dut hitzordua. Arantxa, enpresagune bat, eta hemen ikusten dudan gehiena bintzat gazteleraz, eta inkluso ingelesa ere ikusi izan dut, baina euskara gutxi, Deus ere ez esatearren? Bai, hau da panorama orokorra hemen Nafarroan. Behatokian zaudete eta behatokian jasotzen dituzue herritarren kexak eta baita zorionak ere bai. Batetik hizkuntza eskubideak urratzen direlako edo errespetatuak direlako. Hori gertatzen da alor publikoan eta pribatuan. Enpresei dagokienez, Arantxa, ze izaten dira, zeintzu dira jasotzen diren herritarren kexak? Bueno, kexak era askotakoak izaten dira, batzuk zerbitzuek egin dute zerikusia, zerbitzua euskaraz jasotzerik ez dutelako, eta beste batzuk gehiago dute informazioarekin eta lotura, ez? Alde batetik, hemen ikusten dugun bezala, ez? Kanpoko errotulazioa, aktibidadeari buruzko informazio ematen dutenak, gero publizidadea, deno dakigu, ez? Gaur egun etxetan zenbat publizidadea jasotzen den, hor euskarak duen presentzia hutsaren hurrengoa da. Kontratuetan, seguru kontratu bat egin duen pertsona bat, eta euskaraz egiterik izan ez duena, gisa horretakoak. Eta jasotzen den erantzuna, enpresen aldetik, zer argudiatzen dute hori justifikatzeko? Enpresek esaten dutena da, legeak ez dituela behartzen. Lege araurik ez dagoela horretara behartzen dituen. Orduan, enpresek egiten dutena da, azken batean, merkeen ateratzen zaien alde horretara jokatu, eta argudio horri eutsiz, gaztelania hutsean jokatzen dute. Lege kontua omen da, orduan, legea aldatuko bagenu, legeari atxiki aldatu beharko lukete jarrera. Kontua da, ez dagoela legerik euskaraz egitera behartzen duenik. Erderaz egitera behartzen den bezala. Zeharka baldin bada ere, legearen garapena kontsumitzaileen eskubideak garatzeko egiten diren erregelamenduek eta bar, hizkuntz-irizpideak jasotzen dituzte. Esate baterako, elikagaien etiketajean, nahitaezkoa da gaztelaniaz ematea azalpenak, ez? Euskaraz horrelakorik ez dago, orduan, helduleku horri eusten diote, askotan. Arantxa, bestetik, herritarrak, kexa guzti hauen ondoren, fruturik egoten da? Herritarrak egin beharko ditu kexak egite horrek? Bai, lortzen da, badira kasuak, errotulu bat, hauek hizkuntza paisaioarekin zerikusia dutenak dira errexenak igual, ez? Nahiko estatikoak izaten direlako, momentu bateko, alegina egitea eskatzen dute, baina gero hor gelditzen dira, ez? Eta errotulaziokoak, herritarrei helarazten zaizkien jakinarazpenetakoak, azken batean eredu bat sortzea da, ez? Eta gero eredu horri erabilera ematen altzaio. Eta badira baita ere, pertsonalaren kontratazioa egiteko garaian ere, kontuan hartzen dutenak, ez? Hizkuntza eskubideak, herritarron hizkuntza eskubideak bermatzeko arauren bat badago? Zoritxarrez hemen Nafarroan ez. Ez da araurik. Ez, eta hortan, bai euskara ustez ofiziala den lurraldeko euskalduna eta Nafarroa hegoaldeko euskalduna, hortan denok gaude babesik gabe.
Behatokiaren eskubalego erabat zuen eskubalego, eta zuen esperientzia kontuan hartuta, nola jokatuko zenukete? Alor sozioekonomikoan ere, euskarak aurrera egin dezan. Ofizialtasuna da bermea. Bai. Eta bermeak ematen dizu segurtasuna aritzeko. Beira, nik nire adibidea jarriko ditut, nik 54 urte ditut. Zehaskatik naiz euskalduna. Bai. Nire lan ibilbidea euskararen inguruan ardaztu dut beti. Eta 13 urte damazkit hemen hizkuntza eskubideen behatokian lanean. Ze eskubide ditudan badakit. Baina gaur da eguna, ez ezaguna dudan toki batera joaten naizenean, euskaraz egiteko baimena eskatzen dudana. Zuk imaginatzen duzu erdaldun bat baimena eskatzen? Ez. Zerbitzua jartzeko, erderaz jartzeko baimena eskatzen? Bueno, pues hori gertatu egiten zaigu euskaldunoi, eta hori da erabateko bermerik ez dugulako. Hizkuntzari ez zaiolako aitortzen balio osoa, jarduera horiek egiteko. Eta horrek ekartzen ditu erantzun txarrak, ekartzen ditu olako argudioak, legeak ez gaitu behartzen, begiratzen ditute tximino hizkuntzan hariko gazina batzela, eta pertsonaren autoestimoari kalte handia egiten diote. Eta hizkuntzak behar duena da, alde hortatik prestigiatze lan bat behar da, eta hori ofizialtasunik gabe ezin da egin. Beste hizkuntzarekiko bestela parekotasuna galdu egiten delako. Hizkuntza batek zea guztiak bermatu ditu, hizkuntza batek balio osoa duenean gauza edozertarako. Eta beste gauza batzutarako bakarri balio duenean, bi hizkuntzaiek ez daude elkarren parean. Eta orduan gizartearen aldetik jasotzen duten rekonozimendu ere ez da berdina. Eta horregatik gauden bezala, ez gutxiagotasun egoera honetan, ukatuak, baztertuak eta gauden moduan. Orduan, ofizialtasuna ez da ezeren berme, baina abia puntua da. Arantxa, lehen esan dizut gaztelera hutsean ikusi dugula, ingelesez bateon batera erretulo bat, baina ziur naiz bateon bat euskaraz egonen dela. Lagundu guazen horren bila. Bai, aurkituko dugu ez dela.